Aizu, ahobizi izango naiz Euskaraldian. Nola jokatu beharko dut? Ahobizi izango bazara, euskaraz ulertzen duten guztiekin euskaraz egingo duzu. Hori izango da zure zeregina ariketak iraungo dituen 15 egunetan. Eta ulertzen ote duen ez dakidanean, nola moldatuko naiz? Bueno, ba, solaskideak euskaraz ulertzen ote duen ez dakizunean, zuk zeuk egin lehen hitzak euskaraz. Hartara, euskaraz ulertzen badu, euskaraz jarraituko duzu. Gakoa, ahal den guztietan euskaraz egitea da. Halaxe egingo dut. Txapa soinean eramango dut, eta euskara ezpainetan. Besteak erdaraz egiten duenean ere, ulertzen badu, nik euskaraz egingo diot. Hori da jokaera. Eta esaiezu ingurukoei zer egingo duzun ariketak iraun bitartean. Adostu beraiekin batera ohitura aldaketa horiek. Oso ondo. Seguru nago, uste dudana baino gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan egin ahal dudala euskaraz. Bai ba, eta horrela, euskararen erabilera handituko dugu denon artean.